Gaurkoteken, eskolaz kanpokoak ez dira umeak pantalla baten aurrean ikusteko toki bat. Hemen, teknologia ukitu, probatu eta sortu egiten du. Ikasle bakoitza bere erritmoan hasten da. Ez da aldez aurretik jakin behar, guk bidea prestatu dugu eta proiektuak adinera eta mailara egokitzen ditu, pausoz pauso aurrera egiteko. Robotika, programazioa, elektronika, 3D diseinua, bideo edizioa eta sormen digitala lantzen ditugu. Logika, autonomia, talde lana, sormena eta arrazoei irtenbidea bilatzeko gaitasun. Eta hori guztia benetako proiektuekin. Legorekin erekitzen dute, Scratchen jokoak eta historiak sortzen dituzte, Minecraften erronkak prestatzen dituzte, Meikode Arcade, euren bideojokoak egiteko erabiltzen dugu, eta beste batzuetan musika, sentsoreak, mekanismoak eta bideoak lantzen dituzte. Ez da denentzat gauza bera egiten den klase bat. Askotan, proiektu bera ikasle bakoitzaren interesetara ere moldatzen dugu. Familiek ere gertutik jarraitu dezakete prozesua. Atariaren bidez, notak, txostenak, datuak, promozioak eta online ikastaroetako sarbidea kontsulta daiteke. Gainera, gelan sortzen den material multimedia esteka pribatuen bidez partekatzen dugu. Etxean ere ikusi dadin benetan zer egiten dute. Eta LH3tik aurrera gaurkotekeko ikaslentzako Minecraft zerbitzari pribatu bat ere badugu. Elkarrekin jolastu, sortu eta interes berdinak dituzten beste haur batzuekin konektatzeko. Talde txikiak, prestatutako irakasleak, ikasturte osorako pentsatutako unitateak eta benetako jarraipen. Hori da Gaurkotek. Animatu zaitez eta ezagutu Gaurkotek. Informazio gehiago gure webgunean gaurkotek.eus.